Aitzole Araneta naiz, donostiarra, 36 urte ditut. Paseako berdintasun teknikaria naiz, gaur egun, eta Elkarrekin Podemosen Donostiarako alkategaia naiz, eta ainorgatarra naiz. Ba, aukeratu dut, alde batetik, oroitzapen honak dauzkadalako, zenik 2016ko kultur hiriburutzan lana egin nuen, eta hemen proiektu poli bat eduki genuen, asko gustatzen zait, daukan bueno, ba, kolore berdea, gaur eren berdez nator jantzita, ez da aukeratu hemen egingo dugulako grabaketa, baina baita ere, bueno, badaukagulako bueno, espiritu bat ekologiarekin eta jasangarritasunarekin zerikusia daukaten neurriekiko, ez? Egia esan, nik politika egiteko erazberdinak ulertzen ditut, ni aktivismoan hasi nintzen, eta batez ere transaktivismoan, bueno, bazegoelako eta gaur egun badagoelako lege bat, ni bezalako pertsonak, transexualitate egoeran doden pertsonak, buruko gaixotasuna duten pertsonak bezala ulertzen dituela, eta gainera hori eskatzen zaigu. Horrek hainbat eta hainbat arazo ekartzen dizkigu, ba, lan arloan, gizarteratze arloan, osasun arloan, ba, mugimendu feministarekin ere bai gauzabek lotura asko daukate, ez, azkenean genero kontuak eta horre ere barneratu nintzen, ez, mugimendu sozialetan, eta bueno, ba, pertsona batzuk ikusi dute, badauzkadala, bueno, ba, gizartea pixka bat hobeago egiteko, bueno, desioa eta gaitasun batzuk ere bai, kudeaketan eta bat, eta bueno, ba, pauso hau eman dut orain azken aldian, ez? Ba begira, oraintxe bertan izango litzateke, ez naiz oso urrutira joango, baina Eukene Arana. Eta da Elkarrekin Podemosen parlamentarioa eta mugimendu feministan urtez eta urtez aritu den pertsona bat. Zergatik, ba, feminismoarekiko daukan sentsibilitateagatik eta baita ere feminismoa erazabelan ulertuz, bueno, ba, denok inor atzean utzi gabe, bueno, ba, politika feministak egiteko daukan gerrinagatik. Donostia denontzako hiri bat egitea da, ez? Batez ere ikusita nola, bueno, ba, gaur egun gobernuan dauden partiduek Donostia ikusten duten marko inkonparable hori bezala, ez? Errepika ezina den marko hori bezala, baina marko horretan gero eta pertsona gutxiago sartzen dira. Hau da, politikak lantzen bali madira, Donostiako erdialdea gero eta gentrifikatuagoa egiteko, gero eta turismo masifikatuago bat lortzeko, eta politikak zonalde horretan bakarrik zentratzen bali madira, ba, gaur egun gertatzen ari dena bueno, ba, ikusiko dugu, ez? Hau da, nola familiak ezin duten Donostia bizi, pisuen prezio igotzen da, baita ere turismo kontrolatzen horren edo kontrolatu ez duten horren bidez lanpostuak gero eta eskasagoak, gero eta prekariogoak dira eta gero eta temporalagoak, ordu estrak eta bar eta bar, eta azkenean horrek ere bai dakar donostiarrok ezin dugula Donostian bizi, ez? Ba, mugitzen naiz ibiltzen autobusean edo topoan eta baita ere bizikletan. Ba, hori super garbi. Catalina de Erauso. Catalina de Erauso gainatzen Catalina de Erauso. Jakingo ez zuten bezala zen Juan de Erauso eta nik uste dut badela garaia aitortzeko nola tipo honek, ba, gure egunotara iritsi dela Catalina de Erauso bezala, ba, genero arauak bere garaian hautsi zituen pertsona oso indartsu bat izan zela eta badela garaia errekonozimendu hori egiteko, ez? Nire hiriko jairik gustokoena. Ba, porrontxoak, mira, gertu erortzen zaizkigu. For today, I am a boy, Anthony and the Johnsons. Soinu jolearen semea, Bernarda Txaga, Boys Don't Cry. Ba, Gabriel Rufianekin. Erakusteko bere wild line erroiek.